Bueno, ba, jakina da krisi egoeran gaudela, jakina da langileen ganako eskubidei eraso bortitza egiten ari dela bai administrazioa eta baita patronala ere, eta gure iritzian egin beharrekoa da esparru lotesleak aurkitu borrokarako, lan erreforma, negoziazio kolektiboaren erreforma egin da, guzti horren eskubidea lan kostuak jeistea da, babes kolektiboa murriztea, eta hain zuzen ere da, gure ustez hori da, eztabaidatu behar dugun, hau da, negoziazio kolektiboa, ez da garai batean bezala izango bakoitza nahi duen lekuan, baizik eta alde gulekuan, indar korrelazioa daukagu lekuan. Gaur aurkitzen ari gea, patronala, negoziazio kolektiboa blokeatzen ari dela, edukiak erabiliz. Patronala nahi du hemen, Espainiako hitzarmen berdinak eukitzea, eta guk ez dugun egingo da, besteek nahi dutena guk egin hitzarmenak sinatuz, eta soldatan beherakadak onartuz, ez.